Mariaren heriotza. Arrasa horia edo paioak lur honetara orain dela 17.000 urte inguru etorri ziran. 75 gizonezko eta emakume bat ere ez. Gehienak kure edo apaisak ziran, eta euren artean egon ziran musikariak, arkitektoak, margolariak, irudigileak eta lapur bat. Globo Hispaniatik etorri ziran, eta lehenengo hiria Antartida aldean sortu eben, Manaos deitua, eta honela lehenengo imperio paioa sortu zan. Manaos, 1000 iturriko hiria, marmol zuriz eta urrez eraikitakoa. Garai hartan Antartidan klima epela egoan, eta hemendik astiro paioak mundu guztia menperatzen hasi ziran. Niger edo arrasa baltza lur honetako autoktonoak dira, lur honetan sortuak. Eta paioak 75 gizonezko bakarrik etorri zirenez, lur honetako arrasa baltzagaz, humanoideakaz eta tximinoakaz kurutzatu ziran. Paioak gizaki sakrifizioak egiten ebezan, eta indarra eta bilduraren eraginez agintzen eben. Arrasa zurile edo bereak paioak baino 5.000 urte beranduago etorri ziran. Kristo aurretik 10.876 urtean. Eta bidean istripu bat izan ondoren Mexikon lur hartu eben. Eta azkenean 3 xuride edo maitale heldu ziran. Xuride xuri koloretik dator, euren larrua xuria salako. Maria, Marta eta Margot etorri ziran. Maria Mixtatuk jangoikoaren alabazanak bere eskutik eskondu zanean oparilez mundoko 12 globo lurtar hartu zituen. Horregaitik gaur egun leku askotan Mariaren koroia 12 izarrakaz apainduta ikusten dugu. Mariak ume bat eukieban, Jesus, eta bera izan zan lur honetan jaio zan arrasa zuriko lehenengo gizona. Eta honela lur honetan bizigaran arrasa zuridun guztiok Jesusen oinordekoak gara. Paioak bereak erasoten dabez, eta beste lurralde batera joatea erabakitzen dabe. Lehenengo xuride Marta abiatzen da, eta 3 urte beranduago Jesus, Maria eta Margot eta euren semeak eta ondorengoak mobitzen dira. Lurralde askotik ibilita eta hiri asko sortuta, Habane, Eldorado, Marana berreinua eta abar, paioak zenbat eta indartzuago erasoten dabenez, Ameriketa itxi eta Afrikako lurraldeetara joatea erabakitzen dabe. Uriorok, kontinente biak banatuten dauz, eta bere lekurik istuenean zeharkatzen dabe. Eta denporaldi baten hobeidun geratzen dira. Handagozela Juda talde bat aurkezten da, Judea erreinukoak, eta zingiri edo laku zabalakaz betetako lurralde baten kokatuak, eta Kain deituak. Mariari doai edo opariak emongora dautziez, eta beregana hurbiltzea eskatzen dabe. Euren poltsatatik harri zorrozak atara, sugearen pozoi edo venenoan bustita, eta Mariaren burura indartzu jaurtitzen dabez, zauri larriak eraginez. Eta hau eginda igez egiten dabe. Jesusek bere zeruko arma hartu eta lehenengo tiroagaz 100 baino gehiago lurrera botaten dauz.
Errege paioak Maria hiltzeko zilarrezko 30 txanpoi emon eutzen bakotxari. Maria zauri larriagaz dago, baina Marta xuridea Moskun hil zantokira joan nahi dau, bere hilobia ikusteko, baina bidean hiltzen da. Hildan tokian Balbeken Jesusek Mariaren hilobia eraikitzea agintzen dau. Mariaren hiletan 10.000 lagun baino gehiago egon ziren. Eldorado hiri ospetsua egin eben arkitekto eta eraikile berdinak dira, eta Balbeken Mariaren hilobia izugarria eraikitzen dabe. Gravitatea kentzeko aparatu erabiltzen dabe, eta tona askotako harriak mobitzen dabez, harri izugarriak. Eta laster, Balbekeko Mariaren hilobia bereen 7 marabiletako edo 7 monumentu harrigarritako bat izan zen. Balbek abategaz bakarrik dala dinozko Eleazarrek, eta Balbek bereen arana esan nahi dau. Gero, teknologia alperrik galdu zanean, harri handiak kanteran edo harrigunean geratu ziran, mobidu ezinik, gaur egunera arte. Mariaren hilketagaitik Jangoikoa azarratu egin zan, eta ereduzko zigorra emon gura eban. Baina lehenengo bere oinordekoari bere onue edo aholkua emon eutzen. Gero, paganoak onue Noe izenagaitik aldatu eta gizon zar baten istorio bat konteu dabe. Eta Jangoikoak bere onue edo aholkua emon eutzen esanez. Mendia hundietara igoteko, etxea bere egokiak bikoteka eroateko, ugaritu daitezan, eta baita ere asilandarak eroateko be. Eta Jangoikoak baledenetik ilargia ekarri eban, satalitu deitua, zelur honetan ez egoan ilargirik, eta lurren inguruan bueltaka jarri eban, eta azkenean lurraren aurka jaurtitzea erabaki eban. Oharpen eta zigor moduan, bere alaba Maria mistatu hiltzea gaitik. Kristo aurretik 10.089 urtean gagoz. Golparen ondorioz zerua ilundu zan, eta lurrikarak egon ziren. Sartada izugarria izan zan, eta hondamena ikaragarria. Mendiak, haranak, itsasbazter eta itsasoak aldatu ziren. Golpearen ondorioz, Txina, Ameriketa, Arabia eta Saharako pasamortuak sortu ziren. Lurra bere orbitatik aldendu zan. Lehenengo izotzak eta gero urak lurralde asko hondatu zituen. Basoak erreziran. Ilargiaren berotasuna 4.000 gradu baino gehiagokoa izan zen. Eta berotasun horrek ur asko airatu edo ebapore beban. Eta gero, ilargia desagertu zanean, euria indartsu hasi zan. 40 egun eta 40 gau gelditu barik. Eta Jangoikoaren onue entzun ebenak, mendietako kobazoluetatik ezin urten izan eben. Eta bealdeko lurretako danak ito ziran. Animaliak, pertsonak, piztiak eta pixidun guztiak. Uholdea dilubi unibertsala ere deitu zan. Hondamena haundia izan zan. 4 gizaki hil ziran. Hau da, munduko 3 gizaki desagertu ziran. Mendietan egon ziren xuriden ondorengoari ez jakien ezer gertatu, baina goze asko paseu eben,
eta abere erdiak hil egin ebezen. Paio batzuk bereen bidea jarraitu eben eta salbatu egin ziran. Golpeak eraginda, Eskandinavia elurretako klima epeletik klima hotzara aldatu zen. Antartidan klima epeletik klima oso hotzara aldatu zen. Hormuzeko itsasestua zabaldu egin zen, eta Ameriketako kontinentea bere tokitik aldatu, eta Europa eta Afrikatik aldendu zen. El Dorado hiria urpean hondatu zen. Lurra golpe aurretik baino orbita handiagoan geratu zen. Egunak eta gauak luzeagoak egin ziren. Eta urtea 302 egunetik gaurko 375 egunetara aldatu zen. Eta jangoikoak ilargia zeruan itxi eban, oharpen eta oroigarrilez, berriro zer gertatu daiten gogoratu daigun. Momentu horretan, enperadore paioa, 97 itsasontziaz, Noruega, Suezia eta Finlandiatik, orduan klima epeleko lurretatik, bere jauregirantz etorren, hau da, Manaos hiribururantz. Baina orduan golpa gertatu zen. Ezin izan zuen aurrera jarraitu, eta gaur Kadiz dagoen inguruan babestu zen. Han itxaro eban lurrikarak, suak eta euriak amaitu arte. Hau da, dilubio unibertsala amaitu arte. Eta konturatu zen, dana hondatuta geratu zala. Eta bere imperioko hiriburua Manaos, Antartida aldean egoana, desagertu zala. Eta Kadiz tokiaren egokitasuna aztertu eban. Suezia eta Egiptoko itsasbidearen gurutzean egoan. Baita Afrikako kosta inguruan. Portua bai itsasotik eta bai lehorretik babesteko erraza zan. Eta arrazoi honegaitik Kadizen bigarren imperio paioa sortu eban. Lehenengo imperio paioari paleolitiko izena jarriakon. Hau da, pale zaharrena esan nahi dau. Eta jangoiko ahal guztitunak eurekaz amaitu eban. Golpak lehenengo imperio paioa desagertu eban. Eta golpa ostean mundu honetara berriro lasaitasuna etorri zen. Eta Jesus Libanora joan zen, eta Bibele idazten jarraitu eban.